koronavirus hitza behin eta berriz errepikatzen ari gara azken egunotan, baina hau alda historiako lehen koronavirusa. Ez, koronavirus asko daude, SARS-CoV-a ordea bai. Hori koronavirus mota berria da, behin hori argituta. Orokorrean koronavirusen eta temperaturaren arteko harremana ikusiko dugu. Izan ere, jakin badakigu koronavirusak orokorrean eguraldi ona datorrenean udaberria iristen danean edo temperaturek gora egiten dutenean, bueno, ona dela nolabait olako krisiak edo gainditzeko virusak ahultzen direlako. Baina orokorrean virusekin zer gertatzen da temperatura igotzen danean, alde batetik virusaren egonkortasuna kontaktuko gainazaletan txikitu egiten da. Bestetik, badakigu giro hobea datorrenean temperatura igotzen danean arnaz eta eztarri infekzioak orokorrean jendearengan txikitu egiten direla be bai eta baita ere jende pilaketa eguraldi ona datorrenean kalera ateratzen gara gehiago eta ez gara hainbeste denbora elkarrekin egoten eta hori ere ona izaten da eta gero bestetik eguna luzatzen dijoa eguzki ordu gehiago ditugu eta izpi ultramore gehiago ondorioz eta horren ondorioz gehiago dagoenez virusaren aktibitatea nolabait txikitu egiten da. Gogoratzen dugu, hau da orokorrean koronavirusekin gertatzen dana, ikusi dana gertatzen dela, baina oraingoa berria danez, oraindik ere horren inguruan zalantzak daude, pentsatzen da, modu berean portatu daitekela, baina oraindik zalantzak daude.